Bueno, musika talde bat ekeratzea zaila egiten zait, esango ditut batzuk agian, eta hala ere, segurazki naizk ez gustora geldituko. Esango nuke Toots and the Maytals, Fela Kuti, Funkadelic, eta euskalduna esatekotan BAP. Disko bat, imposible. Esango ditut, berez, nik esango nituzke, gutxienez, diska, zuzeneko diskak, iritsi zaizkitela bereziak, eta badude batzuk oso potentiak, eta gero estudioko diskak. Adibidez, estudioko disken artean, asko gustatzen zaiak entzutea oraindik, Electric Ladyland, Jimi Hendrixena, The Clash, London Calling, Specials, ere gustatzen zaiak asko lehenengo diska noski, eta gero zuzenekoetan, The Youth Are Getting Restless, The Bad Rage, oso zuzeneko potente ditzaiak. Gero Jimmy Cliffek 76. urtean ateagoan In Concert diska bat zuzenekoan, kantazarrekin asko gustatzen zaiak ere bai, badaude batzuk. Eta hola, hemengo diskan bat ere aipatzeagatik, igual, azkengoa dantza. Oso diska boroia ditzen zaiak bai. Kantu bat, igual, esango nuke, niri beti guzti zaizkat kanta ez, igual ez tipiko honak talde tipikoen artean, ez dakit nola esan. Adibidez esango nuke The Wailersek daukan Concrete Jungle, esateagatik bat, asko zeudekola ezain ezagunak eta oso onak. Mikel Laboa adibidez asko gustatzen zait eta Sorterriko Koblak esango nuke. Eta gero, beste zerbait oso ezberdin esagatik, Silvio Rodríguez adibidez, Ya no te espero kanta adibidez. Eta beste batzuk. Hortan zalatzeik ez dut eiken, horrela Polla Records, nola ez. Eta, baina esaldi bat ez kanta asko ez. Tipiko nola zan kanta hoi, delincuencia, ez? Banqueros, unos ladrones, sin palancas y de día, políticos estafadores, etcétera, ez dakit. Eres demócrata y cristiano, eres un gusano, era nombre y ahora es poli, eta barruze bat. Nitzaiteatik, Mikel Laboa, Fela Kuti, Jimi Hendrix. Nola entzute gaur egun, Spotify, Amazon, Deezer eta alako plataformatan. Gaur egun, kotxian, normalean edo furgonetan, eramaten ditut USB-ek eta erosten ditudan diskak ere pasatzen ditut digitalea eta ja CD-a apenas ez dela izen garai baten bai desientea, baina gaur egun. Nola entzuten musika hasieran, hasiera batean 2000 baino batez ere zinta, horre pirateoa errexagoa zen, asko ibiltzen ginen hor, doble platina horrekin da, pirateatzen da horrekin asko. Ez dakit, nik uste hori, niretzako behintzat naiz bat ere objektiboa hortan, oso subjektiboa naiz. Batzutan igual ez dut, baledi teknikoak igual esango dituzke toki batzuk, baino ondo pasaetena eta gustora naizela igual bestatzuk. Ez dakit, esango nuke azkeneko kontzertu eman genuen Gasteizko gaztetxian oso gustora mutuan. Gero ere, jendeak nola tratatzen zaituen ere bai, asko aldatzen da. Igual Bilboko kafean zoriazuaz jotzea eta tokia jendea segitzen. Baina gero, pixka totza, ez? Nahi gustatzen zaizkit asko kaleko kontzertu edo aire librean esaten den, ez? Toki horiek. Eta asko gustatzen zait, Hondartzan egiten dian kontzertu, ez? Esatea berteako Donostiko Jasaldin, Armintza, ez? Txapelrege hori eta bai. Ez daukat horrela asko eta baina ez daukat horrela bat esan beharko nituzke batzuk. Nik esan bezala kaleko kontzertu batzukola Hondartzan bizitakoak, baina gero ere aurreko galdera ez dut esan, baina gero oso gaztetxean naiz ere bai, eta gaztetxetan ere asko disfrutatzen, eta ikusi ditu kontzertu asko, eta guain etorri zait burura hola esateagatik bat ikusi nuela ondoainen, RIP,
urte desente, gazte zarrian, eta bueno, horrelako batzuk, edo kortatu ikusi nunean ondartzan, ni gazte nintzela, 15 urte, olako zerbait. Lehenengo diska nik usteet ez dago ziur, baina esango nuke sari barin erosi nula, 14 urtekin horri nintzen musika entzuten da, komikak irakurtzen da, hola. Eta esango nuke izan zala Dead Kennedyseko Frankenkrist. Esango nuke, ez nago ziur. Ba, ez nago oso ziur, ze azken aldi honetan oso diska gutxi erostu ditut, egia esan. Eta beti izatea, lagun batean diska, edo ez lagun batek eskinitakoa, hola. Musikari batek, hola, ezaguna detena. Eta esango nuke azkeneko erosin nuna izan zala Frank Blackfield, Still Free and Rockin' deiturikoa. Aio.